Arizmendi ikastola zelan dago antolatuta? Arizmendi ikastolaren antolaketa eredua kooperatiboa da. Hezkuntza kooperatibo euskaldunak batzen gaitu. Kooperatibak gu geu izateko eta gu geuk egiteko ahalmena ematen digu. Elkarrekin egiten dugu lan. Asmoak elkarrekin partekatzen, erabakitzen eta lortzen ditugu. Abentura eder honetan protagonistak geu gara. Ikasleak, gurasoak, profesionalak, laguntzaileak, herriak. Kooperatiba integrala izateak esan gura du, ardura pertsonala eta kolektiboa uztartu egiten ditugula. Kooperatibaren bidez, komunitate herritarra gara. Arrasateko esperientzia kooperatibotik gatoz. Leintz Bailaratik Euskal Herrira. Euskal Herritik mundura zabaltzen gara. Gainerako kooperatibekin, iragana, oraina eta etorkizuna konpartitzen ditugu. Mondragon eta ikastolen elkartea dira gure referentziazko talde kooperatibo. Elkarren ondoan hazi egiten gara. Eman eta jaso egiten dugu. Elkarrekin gizartea eraldatu gura dugu. Arizmendi ikastolaren antolaketa eredua kooperatiboa da.